Bazenekien euskadi.net webonera sartzen den edozein herritarrek aurrez aurreko tramitazioa edo tramitazio elektronikoa aukeratu dezakeela? Bi kasuetan, tramitazioa atalean edo pantailaren eskuinaldean dagoen sarbide zuzenean klik egin beharko du. Eskaerari dagokion izapidearen kasuan, prozeduraren fitxak izapidean nola egin dezakegun azaltzen digu. Aukerak ondorengoak izan daitezke, aurrez aurrekoa edo elektronikoa. Pertsona interesduna izango da bere txostenaren tramitaziorako kanala aukeratuko duena. Eta bietariko edozein hautatzen badugu ere, beti emango da informazio osoa. Halaber, hemen aurkitu ahal izango ditugu behar diren informazio eta argibide guztiak.